Bakearen egun sentean gaude. Eta etak bere jardun armatua bazterrean utzi duenetik, orain hainbat erronka daukagu aurrean. Euskal gizarteak itxaropenez betetako egoera bat bizi du, baina itxaropenarekin batera erronkak ere egon badaude. Zeintzuk dira erronka hauek? Erronkak dira paktu batzuk lortu behar ditugula. Erronka gizartezko erronkak, erronka instituzionala, erronka politikoak ditugu. Eta hoiei guztiei arpegi eman beharra daukagu. Alde batetik, biktimen inguruko adostasun zabal eta hedatu bat lortu behar dugu. Biktimak eskubidea dute aitorpena izateko, gizartearen babesa eta errekonozimendua izateko. Eta horretan, batera jokatu behar dugu gizarteko sektore guztiak eta alderdi guztiak. Kapaz izan gara, orain arte izan ez bagara ere, biktimen inguruko adostasun zabal eta hedatu indartsu bat lortzeko. Biktimek aitorpen hori merezi dutelako eta horretarako eskubidea dutelako. Baina biktimen artean biktima guztiak sartu behar dira. Eta horretan ere, badaukagu erronka garrantzitsua, biktima nor den adosteko alegina egin behar dugu, saiatu behar dugu hor benetan adostasun batera heltzeko. Hortik aurrera, beste erronkak baditugu baita ere, elkar bizitza bideratu behar da, konkordia bat landu eta gauzatu behar dugu. Eta horretarako, paktu politikoa beharko da, baina paktu politikoarekin batera, akordio instituzionala eta gero gizartearen refrendu bat. 3 urratsak ezinbestekoak izango dira, gerora adi, egitura politiko instituzional berri bat lortua izateko. Orain ez baitago ja oztoporik, ez baitago atzakirik, Euskadiri estatus politiko berri bat aitortu ahal izateko. Euskadiri erabateko nazio nortasuna aitortuko diona, eta Euskadiren ahalmenak eta bere etorkizuna definitzeko eskumenak aitortuko diona. Erronkak badituko beraz, naizta momentu itxaropentsua izan, eta itxaropenaz gozatu egin behar dugu, baina erronkei aurpegi eman behar diegu.